Gaueko 8:47 Atletikek 11 urteren ostean jokatu du Txapeldunen Ligako norgehiagoka bat eta ez du San Mamesen lehen partida hau irabazterik izan. Huts eta 2 menderatu du Arsenalek eta ondorioz zuri-gorriek datorren jardunaldira arte itxaron beharko dute lehen puntuak batzeko. Gogora ezagun, batetik Atletikek huts eta bat galdu zuela Alavesen aurka San Mamesen bertan, eta Arsenalek berriz 3-huts nabarmen menderatu zuen Nottingham Forest Premier Ligean. Horiek horrela, Valverdek eta Artetak bi entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Atletik dagokionez 4-3 bateko sisteman, Simon izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Gorosagale jokatu da eskuinaldetik, Adama Boiro ezkerraldetik, Bibian eta Paredes izan dira atzealdearen erdialdean, Jauregizarrek eta Besgak osatu dute Euskarri Bikoitza, Sanzet izan da erdipuntan, eskuinaldetik Berengerre jokatu du, ezkerraldetik Robert Navarrok eta goian Iñaki Williams izan da Arsenalek berriz. 4-3-2ko sistema ezarri du zelaian, Raia izan da atepean, atzealdean Timerre jokatu du eskuinaldetik, Kalafiorik ezkerraldetik, Magallanes eta Mosquera izan dira atzealdearen erdialdean, Zubimendi jokatu du Euskarri moduan Declan Rice eta Mikel Merino barnekaldetik laguntzaile zituela eta goian eskuinaldetik Badueke izan da, ezkerraldetik Eze eta goian Gyökeres. Partida hasiera oso parekatua izan da, epailea Donatas Rumsas izan da eta barrean berriz laguntzaile Paul Van Boekel izan du, esan epaileak ez du aparteko lanik izan eta norgehiagokaren kudeak eta egokia eraman du, eta partida hasieratik, nahiko berdinduta. Ikusi dugu afera, azken finean, batetik Atletik geneukan ez, etxean jokatzen duena, badakigu San Mamesen zenolako taldea den, zalek asko bultzatu ohi dute eta horri begira ziur jokalari zuri-gorriek ere motivazio hartu dutela gaurko norgehiagoka, bestetik berriz Arsenal, Europan esperientzia duen taldea, jokalariek ere esperientzia dute Europan eta halako partidak teorian irabaztera derrigortuta dagoen talde bada Arsenal, baina hasiera horretan behintzat Atletikek ongi eman du aurpegia, egia da, behar bada Arsenalen nagusitasuna apur bat gehixeago nabarmendu dela, batez ere ikusi dugulako Atletik presiora joan nahi eta ezin horretan ez, eta hori noski Arsenalen kalitatearen zantzua ere bada inolako zalantzari gabe, hor baloia atzetik ateratzeko eta sekulako gaitasuna dute Ganerrek, eta hor Declan Rice, Martin Zubimendi, Mikel Merino hirurek zelai erdiko hiru jokalariek kalitate handia dute, badakite baloia nola atera, badakite presio eta kolerro horiek nola gainditu, eta alde horretatik Atletik apur bat ezinean ibili da, eta lehen zatia esan daiteke, aparteko aukerarik gabe joan dela, hor Atletiken batez ere Robert Navarro azpimarratuko nuke, hasieran behar bada bere fitxaketari dagokionez eta zalantzak egon zitezkeen, liga hasiera honetan ere eman duen mailarekin, baina gaur esango nuke Atletiken dagoenetik orain arteko norgehiagokarik onena jokatu duela. Ez behar bada vertikaltasunean, baina bai baloia gidatzerako garaian, arriskua sortu nahi horretako uneetan ez, eta jokalariak area inguru horretan pilatzerako unean, Robert Navarro garrantzia handi xamarra izan du gaurkoan. Eta horrela amaitu da lehen zatia, Usnako emaitzarekin, Atletikentzat emaitza ona zen, Arsenalentzat inondik inora ere, badakigu halako talde hasieratik puntuak batzea gustatzen zaiela, eta Arsenal momentuz puntu bakarra batzen ari zen, gero badakigulako gainontzeko aurkariek ere jokatu egiten dutela. Eta, bigarren zatian ere hasiera nahiko berdintsua izan da, orokorrean egia da Arsenalen kalitatea ez, batez ere Madueke ez du aipatu, baina partida handia egin du beste behin ere Arsenaleko erasoko jokalariak, azkenean izkin egiteko gaitasun handia du, ikusi dugu nola hegaletik baloia hartu eta barnekaldera sartzeko lotsa gutxi zuela, eta hor Atletikeko atzealdeak sufritu du, baina lehen zatian ongi defenditu Atletikek, esango nuke une erabakigarrietan oso fin aritu direla Ernesto Valverderenak, eta
ondorio positibo bat edo atera badezaketen norgehiagoka honetatik nik esan nuke horixe izan dela, ez? Defenditzerako unean hor atera dituzten baloi horiek Arsenalek gehien estutu duen une horietan. 70. Minutuan Robert Navarro kendu eta Unai Gomez atera du. Egia esan Robert Navarro esan du orain arte Atletiken jokatu duen partida honena jokatu duela, jokalariak area barruan batuz eta bera ere baloia erdiratzeko bere gaitasun hori baliatuz, gero barne kaldera sartuz, eta Unai Gomezek ez du bere arratsa izan, gero aipatuko dugu, baina berriz ere aldatu egin behar izan dute, eta esan ez dira albiste honak izan Unai Gomezentzat hasieratik, Eta 75. Minutuan Joker eskendu eta Trossard atera du, hor Arsenalek bederatzi horri edo uko egin eta beste sistema bat ezarri nahi izan du nola baitean Mikel Artetak, eta nik esan nuke hori bikain atera zaiola, hor Jokersek lehen zatian aukera bat baino gehiago izan du, baina ez ditu baliatu aukera horiek, eta ondorioz bigarren zatian aldatu egin du, entrenatzaile Donostiarrak gaur, eta bere ordez bederatzi faltsu moduan sartu du Trossardekin noski askoz ere parte hartze gehiago zuen Arsenalek, eta horixe behar zuen, talde lan gehiago, oraindik ere berdintzen ari zen, partida pixkanaka aurrera zioan, ordu erdi baino gutxiago eratzen zen, eta 78. Minutuan Adama Boiro eta Sanzet kendu ditu Valverdek. Adama Boiro, behar bada esan daiteke partida handi geratu zaiola, hor Martinelli esango du nik, Maduekerekin sekulako kudua izan du eta asko sufritu du, eta Sanzetek berriz ez ditu baloi asko harrapatu, area barruan ere ez ditu baloi asko eduki errematatzeko, eta orokorrean desagertuta ibili dela esan daiteke. Juri eta Guruzeta atera dira, eta biek ala biek ez dute partidan eragin handirik izan, batetik Jurik sufritzen jarraitu du, Arsenalek ere bere errefortzuak atera dituelako, eta Guruzetari beste horren beste gertatu zaio, ez jada Atletik nahiko atzean zen sartua baino gehiago Arsenalen nagusitasuna are nabarmenagoa zen partida hasiera baino, eta ondorioz Guruzetak ere ez du jokoan sartzerik lortu. Eta Arsenalen aldaketari garrantzitsuena 71. Minutuan iritsi da izan ere, ezek gutzi du Zelaia eta Martinelli atera da, ere, ez behar bada Maduekek bezain beste, baina ezkerralde horretatik saiatu da, barnek aldetik sartzen, Atletikeko jokalariei izkin egiten, area behar bada ez du beste batzuetan bezain beste zapaldu, baina beti jokalari arriskutsua da eta gaurkoan hori ere erakutsi du, eta Martinelli gain zuzen ere 72. Minutuan Atletikek ateratako falta bat, Unai Simonek zuzenean Raiari eman dio, gero Raiak azkar atera du, Atletikeko jokalariak aurreregi zeuden, eta badakigu defentsako lerroa aurreratzea taldearen aurka askotan suizidio bat izan ohi dela, alaxe gertatu zaio, eta Trossardek goxo utzi dio Martinelliri, bere zelaitik, Arsenalen zelaitik abiatu da lasterka Arsenaleko jokalaria, eta bakarrik geratu da Unai Simonen aurrean, eta ez du barkatu utxeta batekoa zen, kolpea izan da Atletikentzat, azken finean ez zirelako gaizkiari Ernesto Valverderenak, eta gainera hori gutxi baliz, 80. Minutuan Unai Gomezek eta Mikel Merinok buruan talka egin dute, bien artean sekulako kolpe hartu dute biek ala biek, Mikel Merino berreskuratu da, Unai Gomezek ezin izan du, eta ondorioz Besga eta biak kendu ditu Valverdek. Mikel Besgak atzealdean gau sekulako partida egin du, lehen zatian aipatu behar da, Atletikek orokorrean lehen zatian atzealdean lan oso ona egin du, Arsenalek area zapaldu duen nerako jokalariako soerne ikusi ditugu, ikusten da atzealdeko intentsitate hori ere ongi landua dutela Lezaman, eta Besga eta Unai Gomez atera dira, esan bezala, Besgak, atzealdean egin du partida ona, gero erdialdean eta nahiko gainditua ikusi dugu, ez Arsenaleko erdialde estratosferiko horren aurrean, eta Unai Gomezek minutu batzuk lehenago atera da, baina ezin izan du jarraitu, eta Rego eta Serrano atera dira, hauek oso eragin gutxi izan dute partidan, minutuak aurrera zioazen einean Atletik aurrera eginez, baina Arsenal atzealdean berme handiarekin ikusten genuen, golak kolpe handiegia izan da Zurigorrientzat, eta 87. Minutuan jada dena
amaitua zela zirudienean, Martinelik berriz ere Trossardi eman dio baloia, eta Trossardek ez du arkatu area barruan goxo ez dio indar handirik eman behar izan Unai Simon berriro ere gainditzeko, baina esan bezala ordurako jada Atletik erabate ondoratuta zen, aurrera joan da, eta baloi galera bat jakina zen kontraerasoan amaitu, eta gola sartzeko arrisku handiak zeudela. 80. Minutuan Kalafiori eta Maduek ekendu ditu, biek alabiek partida handia egin dute, Kalafiori Azelai herrian askotan beste jokalari bat gehiago izan ohi da, eta Norgarreta hinkapia atera ditu, hauek ez dute inolako eraginik izan. Egia esan Arsenal gehiago izan da, Atletikek batez ere lehen zatian atzealdean fin ibili delako eutsi dio, baina Maduek eren partida, Zubimendi eta Merino Realeko jokalari horiak ez ditugu behar bada fin ikusi gaurkoan, baina orokorrean ikusten da Arsenal oso kontutan hartzeko taldea izango dela etorkizunean ere, eta Atletikek berriz, hurrengo partidara itxaron beharko du lehen garaipen hau eskuratzeko. Gogoratu Atletikek huts, Arsenalek 2, San Mamesen.